Egun on, danoi, eta aberri egun on, edo behar bada aberri egun biharamuna, izango da, zuentzat hau ikusten dozuenean. Gaur hitz egin nahi duzuet martxoaz eta apirilaz, baina ez orain bizitzen ari, aurten bizitzen ari garen martxo apiril arraro hauetaz, baizik eta ohiko martxoaz, ohiko apirilaz, sasoi polita da hau, eta datorren urtean ere izango dugu ohiko sasoi politori, martxo eta apirila. Martxoa. Aldakorra dugu martxoa, hile aldakorri bada. Udaberria etorriko ez etorriko jarduten du eta kukuaren lehen kantuak eraberritze aldarrikatu arte. Eta iragarlea bera ere ez ote da basoko hegaztirik iruzurtiena. Berea ez egitearren, inoren abia erabiltzen du kukuak, bere kume potoloak hasi daitezen, txepetx amaren edo beste osein txoritxikeren etxipenerako. Martxoan, kukuari lehen kantua entzutean, erne. Sakelan dirutsuren bat duzula harrapazit zaitzala, osterantzean, kukuak okerrioko dizu, urte osorako jo ere. Herriak ondo daki martxoaren iruzurraren berri. Martxo gezurti, gaur euri bihar eguzki. Izan ere, euria eta eguzkia martiko eguraldia. Bai, hala da. Martxoan goizeko eguzkia arratsaldeko euria. Nok daki, agian martxoan sortuko zen esan molde txambelin ura, lehen alan, orain olan, gero ez jakin zelan. Apirila. Apirila, biribila. Ez da puntu erraza jartzeagatik. Edo ez dut nik ez jarriz asmatu bintzat. Herriak ituriak baino. Apirila, biribila. Herriaren esanetan agertzen da apirilaren izen ondo bitxi hori. Biribila. Naiz eta testu inguru zabalagoaren barruan izan. Zergatik biribila? Eta, baina, zer da biribila? Jatorria bilbila hitz elkartuan izan naiz bilbila hitz elkartuan niz pakatu naiz bere bila esapidean izan, iturburu berberera gara mazate, bai batak eta bai besteak. Hau da, zirkuluaren edo zikloaren amaiera. Izan ere, udaberria sartu berri-berri da, eta neguaren lastasunak, urritasunak, agortu ditu joan zen ustako etekinak. Biribila da, era berean, eguraldi mota guztiak izaten dituelako, martxo anaiago iztarragoaren antzera. Horren ondorioz, batzuk ustekabean harrapatu ohi ditu apirilak. Apirila, biribila, zerria urtandegian, otzakila. Eta ze eguraldi behar du apirilak? Guztia jakina. Apirila euritsu, urtea ogitsu. Azken aldean ostera, beto horrepelago. Apirilaren azkenean, ostoa ariz gainean. Eta ez dadila bero egia izan. Osterantzean, maiatza aldean ordainduko data. Apirila bero, negua gero. Apirila, zubi lan hori sarritar ondo egiten ez dakielako, naiz urri aroa delako. Eta bortitz honetan ezetxi izan da. Apirila, behar ez den hila. Behar bada pentsatuko duzue, gaurko egoerarekin didatzita dagoela, hau, apirila, behar ez den hila. Aurtengo apirila ez baita oso atsegina. Baina, lasain, etorriko da maiatza. Eta jango dugu lebatza. Ondo izan.